Athletic da favoritoa. Larun batean edo zer gerta daiteke, finalak beti final. Baina iragarpen guztien arabera, Athleticek du Espainiako kopa altxatzeko aukera gehien. Zaleek ere ala uste aldute, begira. Hori da gure azken urteotako patua edo, ez? Final guztietara etorri gara, kanpoan kriston giroa, irabazle beti, partida hasi baino lehen. Eta gero, ba, tokatu zaiguna izan da beti galtzea, eta espero dugu horrengoan, ba, ea behingoz irabazten dugun. Zango dut, 2-0. 2-0 zango dugu, baina bueno. Ikusko. Ea, ondo jolazti eta bintzeta ondo pasetti. Ba, nik izango dut, bi huts. Nico Williams eta Gurutzeta. 2-0, Sanzet y Iñaki Williams. Bueno, irabaziz gero berdin dio emaitza. Espero dugu prorrogara eta penaltietara iritzi beharrez izatea, baina kopa gurea bada, berdin digunola. Emaitza, bi eta bat. Eta golak Williams anaia. Sanzet asko gustatzen zait, baina bueno, edo norrek sartzen baldin badu berdin ospatuko dugu. Pues ni batut eta Iñaki. Ba, espero ba 2-0 bat, sufrimendurik gabe ibiltzea eta golgileak ba espero dut edo nahiko nuke Gorka Guruzeta eta Iñaki Williamsek sartzea golak.